Abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna da. Egun hori sortu egin zen 1959an, eta idazle multzo batek sortu zuen. Bereziki idazkia sinatu zuten Eusko Ikaskuntzak eta Euskaltzaleen Biltzarrak. Egun hori hartu zuten hain zuzen ere abenduaren 3 batean, frantses Xabierrekoak bere azkenengo hatza eman zuelako Santxuan uhartean, Txinan, 16. mendean, abenduaren 3 batean. Bere amaren hizkuntzan egin zuen otoi. Talde horrek, idazle talde horrek, erabaki zuen hurrengo urtean ere hedatu behar zutela euskara eta euskal kultura eta literatura munduan zehar. Eta horretarako bilkurak egin zituzten, bereziki Manu de la Sotaren etxean, Miarritzen, Etxeperdia etxean, eta erabaki zuten eskatuko zutela PEN internazionalean euskal atala ere sortzeko. Euskal atala onartu egin zen 1950an. Hau da, euskararen nazioarteko eguna sortu eta hurrengo urtean. Eta Eskozian izan ziren onartuak Edinburgo hirian, urteroko kongresuan, aho batez. Garai hartan, idazle haiek esaten zuten ezinbesteko zela ateratzea beraien mugetatik eta munduan hedatzea literatura eta euskara. Eta hitz hauekin esaten zuten. Euskal idazleak, aspaldi hontan, atzerriko idazle batzarretatik aldenduta bizi ginen. Gure artean sortu idazleen berri, Euskadiko mugartean kokatu ohi zen. Oskol zailaren barnean, eltzaur mami guria bezalatzu. 54 urte joan dira 1950 hartatik, eta oraindik ere euskalpen munduan aritzen da. Gutxienez urtean zehar 3 nazioarteko biltzarretan biltzen da. Eta bertan, beraren zeregin handiena da, alde batetik euskara eta euskal literatura hedatzea, eta bestetik adierazpen askatasuna defendatzea, euskaraz eta munduko edozein hizkuntzatan. Gaur, hain zuzen ere, oraindik ere, abenduaren 3 hori ospatzen dugu, eta euskalpenen badugu gure arbaso haiek zeukaten asmo bera. Hau da, euskara eta euskal kultura, euskal literatura hedatzea munduan zehar.